Argiaren podcastak. Jaio nintzen egunean bertan galdetu nion nire buruari. Zertarako jaio naiz? Nire amaren lumen artean goxo egoteko? Ez dut uste. Zer ote dago luma hauen beste aldean? Eta hori pentsatzen ari nintzela, luma bero haien artetik irten nintzen. Eta mundu erraldoi eta hotz bat deskubritu nuen. Malen Etxebestek Zergatik nago mundu honetan liburuan argitaratua. 11 urterekin idatzitako liburua. Galdera basatiak, Inigo Martinezen saioa. Engainoan ari gara zutatzuk eta ni ikusten ditugu kolorea, erekin pentsatzen dugu, batik daude pobreak eta beratxak. Gaur, irudimena eta literatura. Kaixo guztioi, gaurkoan haurtzaroko galdera biziei, galdera basatiei aurre egiteko laguntza izango dugu. Norena, aurre filosofiako tailerretan urteetan zehar parte hartutako gonbidatu berezi batena, Malen Etxebesterena hain zuzen. Kaixo Malen eta eskerrik asko etortzeagatik. Arratsaldeon, eskerrik asko zuei. Gaur egun Malenek 18 urte dauzka, Oiartzuarra da bera, eta bertan hasi zen 11 urterekin gazte-gazte galderak partekatzen aur filosofiako tailerretan. Eta, Malen, nola hasi zinen saioetan parte hartzen, eta zein izan da zure ibilbidea saio hauetan, pizkate memoria ariketa bat egin da. Nik uste, hasi nintzala saioetan parte hartzen, garai hortan nire gelan txosten gehienak parte hartzen hasi zin bezala. Klasian orduak ematen genitun galderak inez, filosofatuz, eta proposatu zitzaigun, esan zitzaigun Oiartzunen filosofiari eskenitako edo pentsamenduari eskenitako saio bat iteko asmoa zola, eta hoxe nik uste gehienak buruz junginala horrea. Eta hola hasi nintzen. 6. mailan, uste dut izan zela nire lehenengo urtia, eta 2 urte initun, LH6 eta DBH bat. Ta hoxe, eta gaur egun nabil, Xabi dabil gaur egun saioak gidatuz, beha dabil saioen gidari bezala. Eta saion batean nire jun izanaz, pixkat laguntzaile moduan edo. Gaur egun Oiartzunen Hipatia lorategia ere egon badago, eta urte batzuk esen horrela deitzen. 11 urteko haurtalde bat eskola amaitzean herriko lorategi horretan elkartzen hasi zen, gai baten inguruan filosofatzeko, eta halako batean udalari gutun bat idatzi zioten eskatuz, lorategiari izen aldatzeko, eta saldu zertarako biltzen ziren, eta Hipatian hortzen, eta udalak baietz. Momentu polita, Malen? Egia esan oso momentu polita izan zen, memorian ondo gordetzeko itakoa, Eta aukeratu beharko bazenu haurtzaroaren galdera nagusi bat, haurtzaroa zeharkatzen duen galdera basati bat. Zein aukeratuko zenuke eta zergatik? Bitu, buelta asko mandizkiotu nahi. Nik uste ez dola mundu guztientzat edo aur guztientzat edo pertsona guztientzat galdera zehatzik guztion haurtzaroa zeharkatzen duna, niri behintzat etzait okurritu. Iruditzen zaitelako azkenin bakoitzak bere bizitza kala bakoitza bere bizipenekin, bere motxilakin. Orduan, nik galdera berantzuteko bakaten aukera bakarra da nerea jotzia, nere esperientzira orduan. Egia esatean emazu ez daretzait okurritu bat, hola basatia nere bizitza zeharkatu, nere haurtzaroa zeharkatu duna, mino, gai asko inguruan nitulako galderak orokorrin orduan, pentsatut, hausnartzen, nire buruai galderak itxen izkion hoien artean, bazon gai bat konkretuki, bereziki orduak hartzen zizkina, eta da unibertsua. Azkenian unibertsua izanik gain gauza abstraktua, hain handia, hain ez ezaguna, eta aldiberian gu gala horren parte, orduan, denbora puska bat ematen unibertsuak inbueltaka. Eta galderak edo zin bereziki, unibertsua infinitua den, edo ez, eta Karo, infinitua ez izat, unibertsua infinitua ez bada,
zerren barruan don, ez? Azkenean gu bizigan mundu honetan ezin dugu, gure burua ez da, ni behintzaten ez gai imaginatzeko ezeren barruan ez don zerbait finitua. Orduan, horren inguruan. Bai. Infinituaren zirrara malden, ez? Bai. Eta, galdera kosmologiko bat oso potentea, ez? Ez dakit gauetan dardara eragiten duen galdera hoietakoa den. Bai, nire kasuan behintzat bai. Partekatzea galderak baretu aldu agian pizkatzo bat dardara hori edo... Netako bai. Netako asko baretu du, ze nire galderei erantzun posibliak topatzeaz gain, gainontzeko jendean galderak ezagutzeak ere, iruditzen zait oso aberasgarria dela. Bai, horretan saioetan, haur filosofiako saioetan aritzen zinen, eta haienetara bueltatuz, zer da gaur egun gehien baloratzen duzuna saio hoien inguruan? Nik uste, filosofia saioeko, pentsamenduai eskainitako saioiek orokorrian, dagatela gauza bat bereziki nik asko baloratzen dutena eta oso garrantzitsua iruditzen zaitena, bereziki gaur egun. Ta da, iritzia emateko aukera. Iritzia emateko aukera modu libre batian. Egitan pentsatzen zula, egitan pentsatzen zun moduan, eta adierazteko askatasun hoi. Azkenean, saioitan ez do gehiago balio dun iritzilik, ez do ezer ongi eta ezer gaizki da, askatasunez zure egitan pentsatzen zun hoi adierazteko modua. Eta iruditzen zait, gaur egun zaila dela olako espazio seguru bat topatzia. Eta, pasarte konkretu bat edo pare bat gogora ekarriko zenituzke? Esan nahi dute, une bereziki polit bat, edo gogorra, edo unkigarria, edo saia, edo interesgarria. Bai, gauza da, urte batzuk pasadila, orduan, egia esaten ebazu, nahiko borratu jut gara hartako memoriak. Mino, hola, buelta batzuk emanta, bai etorri zait burura, enaz zakortzen testu ingurua, enaz zakortzen zehazki ze gai landu genuen saio hortan, mino, egontzen momentu bat, atera zela reenkarnazioan gaia, eta nik gara hortaren egin zertzen, ere reenkarnazioan izaten zer da, bai? Azaldu inberri zantziguten zertzen. Eta bai dagat, oso oroitzapen ona, saio hortaz, enazela, akortzen ez dara zehazki zelan duen un, mino, reenkarnazioa, bizitza, eriotza, hariman, histori guzti joiez, bai asko gustatu zitzean, asko interesatu zitzean. Bai, pixkatere erreskatatzen duzu malen agian, giro bat, ez? Elkarrekin... Bai, oida, oroitzapenak mino gehiot jutolako sentsazio ez dela gorguan, flash moduko batzuk. Baina gerora, galdera filosofiko ez beteriko liburu eder bat ere idatzi zenuen, ez? Eta, saioetako fruitua ere badela ematen du. Gero, 1545 argitaletzarekin argitaratutako liburua, zergatik nago mundu honetan, horrekin hasi dugu gaurko saioa. Eta nola izan zen sormen prozesua edo nolako harrera izan zuen liburuak, ez dakit, ze harrema mota daukazu idatzi zenuen horrekin, ez? Lehen bidean gentozela aritu gara memoria eta identitateari buruz ere hitz egiten, eta hori baita ere zure galderak aldatu diren eta erantzunen bat topatu duzune bidean, bale? Erantzuten ikusten bezala, seguraski galderak aztuko zaizkite, orduan igual berriz eskatuko izatiteko. Sormen prozesua edagokionez, nik berez ipuiaen unidatzi liburua argitaratzeko, nik idatzi nun Oiartzungo prosa eta poesia lehiaketara aurkezteko, eta gehoeneko eta Xabik 15:45 argitaletxetik proposamena luzatu ziaten argitaratzekoa. Eta nik noski baiezkoa, azkenin kriston ilusioa iteu, zure lan bat aintzat hartuta argitaratzeko proposamena luzatziak. Ta sormen prozesuataz, akortzen azena, maketazioan eta Xabitaneko haituzin, eta esan oso eskertuan zenik. 11 urtekin, ez agitzen bat urten itun ere, ze jakingo dut hortaz, guain ere ez badakit, garai hortan, zer esanik ez. Ta harrera idagokionez,
oroitzapen hona dakat, ez dakit ze harrera izan zuen, nire gogoan mentzado, harrera hona izan zula. Ez dakit, azkenin 11 urteko aur batek argitaratuteko zerbatek izan dezagen harrera honena nik uste. Baina, bueltatu zara gero berriro irakurtzea liburua eta pixkate, ze sensazio, ze impresio kasu orain aspaldi idatzitakoarekin. Komplikatua da liburuak indagaten relazioa. Ze salde batetik kariñukin, kariñua jo, eta azkenian nik indako lan bat argitaratze hoi, ilusioa jendun zerbait da. Mino alde berian, kariñua jo, mino 10 metrora donian. Ja, hartu eta ireki eta irakurtze hoi, oso bortitza jentzait. Mino, bueno, hoi da, pixkat, erderaz esaten den bezala amor-odio relazioi. Bai, eta erantzunen inguruan ze galdera existentzial basati buruz hitz egin dugu, baina bidean erantzunen bat topatzen da, bale, bai? Erantzunik gutxi, batez ez esatetik. Iritziak. Erantzun absolutuik azkenean zer da erantzun, nola erantzun, ez? Galderak asko. Galderak beti galdera gaio dakartza. Erantzunak mino askoz gaio. Mino nik uste horre ere baula bere xarma, ez? Azkenean. Justo horri buruz ere poema bat sortu zenuen, ez? Haure filosofiako saioak deskribatzeko modurik ederren agian, ez? Dakite, poesia izan daiteken oso modan ez badago ere poesia modu eder bat edo zerria besteko. Eta zuk filosofatzea deituriko poema idatzi zenuen, eta eskatuko nizuke malen poema hori irakurtzea. Bai, noski. Filosofatzea. Gure barneko argia piztea. Kolorerik gabeko horri bat, kolorez betetzea. Hiltzen ari dena, berpiztea. Filosofatzea. Pentsatu ezin diren gauzak, pentsatzea. Alarmaz beteriko kutxa batetik, altxorra ateratzea. Gau ilunean, argia aurkitzea. Zure buruari edo beste batzuei, galderak eginez, zure usteak eta zalantzak argitzea. Zure hipotesiak agertuz, frogatu ezin dena frogatzea. Filosofatzea. Denok daukagun altxorra, urpetik ateratzea. Eskerrik asko malen, oso poema ederra, filosofiari buruz filosofatzeko poema, eta baitare eskatu diogo maleni aukeratzeko kanta bat, munduari eta guri buruz pentsatzeko kanta bat, eta aukeratu digu Gorka Urbizuren etorkizuna ginenean, eta horrekin ezakit, kalea aldatu da, ala aldatu garagu, ala biok biak aldatu dira. Nik uste azkenin dena hain azkarra izanik, denak aldatzen gadenak, estresoi, abiadura hoi, azkartasun hoi, ezakit, niri asko hausnarrarazten diten kanta bat da, ez dakit hitza existitzen den ere, baina bueno. Entzungo dugu, malen, eta esan bezala, mila esker gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei. Ate guztiak itxita, zeuden lekuan, leioak irekitzea, zen helburua, kantuen bidez ulertu gure mundu hau, munduak gulertzen ez gintuenean etorkizuna ginen
begiratik uste baino gertuago gaude jadanik, kaleak aldatu dira oharkabean, beste norabait begira geundenean etorkizuna ginenean erreza zirudien denak. Etorkizuna ginenean erreza entzun bezala, pentsatzeko pizgarria izan daiteke poema bat, kanta bat, haurtzaroa bera edo liburu bat. Azken bi hauei buruz, haurtzaroari eta liburuei buruz aritzeko, gonbidatu dugu Xabi Salaberria. Bera da, 1555 argitaratzeko sortzailea, bere anaiarekin batera, eta haurtzaroa, literatura eta filosofia lotuko ditugu elkarrekin. Kaixo, Xabi, eta eskerrik asko etortzeagatik. Kaixo, eskerrik asko zuri, Inigo. Egun azelerazioaren gizartean bizi garela entzun ohi da, pentsatzeko tarterik ez dugula hartzen, edo pentsamendua kalkulo konputazionala bilakatu dugula, edo estimulo arinak eragiten duen kapitalismo emozionalak ez duela hausnarketa bultzatzen. Ez dakit, zure ustez liburuak pentsatzeko tresnak dira? Bai, nik, zalantzaik ezakat, baietz, beti izan diala, eta beti izango diala, eta zenbat eta zuk deskribatuzun itxura hortako, itxura horretatik gehiago euki, orduan eta tresna erabilgarriagoak edo izango dira liburuak. Alare, beldur pixkat ematen dit, tresna hitzak, ze, igual, ez, eman dezake, ariketak edo izango ditula atzetik, edo holako galderak, edo tresna, ezakit berez uste dut sortzen dula pentsamendurako, eta irudimena pizteko aukera edo. Pentsatzeko lagungarri, edo? Bai, pizgarri, edo, bai. Eta, zabi, pentsamendua eta galderak lotuz, aukeratu beharko bazenu haurtzaroaren galdera nagusi bat, malen entzun dugu bere galdera nagusi horrekin, haurtzaroa zeharkatzen duen galdera basatiarekin, zuzin aukeratuko zenuke? Neireko zait, ez da erresa eta egila da, malenek esan duen bezala, haur bakoitzak du bere galdera, ez? Ez dakit, nik orokorrian igual esango nuke hasieran nor naiz edo hortatik izan dezakela, ez? Pixkat naiz eta hola ez formulatu seguraski aurrek galdera. Eta gero ja zergatik, malenen ipuina bea, ez? Zergatik nago mundu honetan, garai hartako aur batekin dako galdera da, eta nik uste dut denak iten dugun galdera badela, ez? Zergatik, zer da hau, zergatik gaur hemen. Eta gero ja horrekin bate, zergatik guztiak, nik uste ez? Osea, galderek zeharkatzen dute haurtzaroa orokorrian, nik uste dut. Neri buruaz etorkian, zergatik nagoen mundu honetan, bebai, ze punduraino, ekarri gaituen desirarekin edo maitasunarekin edo zerekin lotu, ez? Galderaren doinu hori. Baina, identidadearen gaia ekarri duzu hori, haurtzarora zuzenean, eta... nik uste dut hor bete-betian zeharkatzen dula horrek, ez? Naiz eta gero jarraitzen duen etengabe eta bizitza osorako esango nuke, bino haurtzaroan identitatea eta mundua ulertu nahia edo. Bai. Bagian ez da erabat sendatzen, ez? Da erabat izten erantzun batekin, ez? Galdera hori. Ez, eta etengabe haurtzarora bueltatzen aigea baitare, ez? Gero bizitzan zehar. Eta ari gara honen inguruan, eta abstraktoago galdetuta, zer da haurtzaroa, zuretzako, Xabi? Alde batetik da fantasia, da jolasa, ez? Ezakit literaturakin lotuta izan daiteke hasiera, ipuin baten hasiera, ez? Kokatzen duna gero etorriko dena, ez? Gero iritsiko dira arazuak eta korapiloak, eta bino
bada baita ere igual, lehenengo zutik jartze bat, ez? Ez literalki, esan dut, bueno, batzutan irauten ditu urte asko, zutik jartze horrek, eta begirada altxa eta ingurura begiratu, eta horregatik esaten nun gero behin eta berriz itzultzen gehala baita, ez? Tokatzen zaigu behin baino gehietan berriz zutitu beharra, eta berriz hasi beharra, eta gauzak ulertu beharra, eta, bueno, haurtzaroa da igual lehenengo aldi jo, ez? Ipuñaren hasiera. Batzen duzu, literaturarekin ari gara lotzen haurtzaroa, da horretan ari zara, ez? Aurrekin elkarrizketa filosofikoak antolatzen, eta haietan parte hartzen. Zer animatu zuintuen horretara? Jo, egia esan, Malenen tutore izan saio horiekin hasi aurretik, eta gela hori izan zen bereziki filosofo osatutako gela bat, eta nik uste dut batetik zela hoi, kasualidadez edo igual ezain kasualidadez elkartu ziala jakinmin haundiko aurrak eta gaina hausartzen zianak, ez, bere galderak eta kezkak eta partekatzea, eta gero bestetik hezkuntza norabideakin kritiko izate horrekin lotuko nuke baitare, ez? Erresistentzi moduko bat badela esango nuke, justu denbora izaten da falta duguna, espazioak eskentzia benetan elkarrei entzutiari, hobeto pentsatzen ikastiari, orduan, hoi da justo faltan botatzen dutena hezkuntzan, eta orduan, hasi ginen bereziki hoi lantzen. Esparru asamblearioak ematen du direla, ez? Nola baita? Gaina zirkulua erabiltzen da, ez? Elkartzeko ere, eta Malenek esan du lehen, benetan bakoitzak pentsatzen duna botatzeko foro bada, bino baita ere bestiak benetan entzutekoa, eta hoi gaur egun uste dut ez dugula egiten, ez? Ez da gaina iritzi trukak eta soil bat, da sakonago juteko modu bat, ez da iritzi truke bat da benetan elkarrizketa eramatia, normalin eraman ez ditugun lekutara. Bueno, ikertze komunitario bat, bai. Hoxe da, bai. Eta zuk horatzen duzu, une bereziki polit bat, edo ez dakit interesgarria, edo unkigarria, osea, gurekin partekatzeko pasarteren bat, saio guzti horietan. Daude, tarteka apuntatzen jugola, aurrek botatako komentarioak, ez? Batzutan, nik mutil batek gotzen du nola botazun makinak kontrolatu nahi izaten ditugula, eta makinek kontrolatzen gaituztela gu, edo ez? Hola, batian, betzi 10 urtekin botatzen dizute, hola, orokorrian esango nuke, eta gogoratzen dut, lehen Malenekin komentatu dut, nola batzutan ateratzen dian pixkat arpegia, hola, deskolokatu xamarrakin, eta esan ez, lehen nekinare zalantzan jartzen badut, ez, zer dakit, ez, lehen bino gutxio dakito hain, batzutan atetzen diaula mugituta, eta beste batzutan aldiz, argila ikusi balute bezala. Eta 1555 argitaletzea sortu zenuen, aipatu bezala, enekorekin batera, eta bertan haur eta gazte filosofia lantzeko 11 liburu argitaratu dituzue, haien artean adibidez 11 kutixi filosofiko, 11 gai filosofiko eta 11 idazleen ipuin bildumarekin. Eta zein da zuretzako haurtzaroaren eta ipuinen arteko harremana? Pizkate aurreratu diguzu, ez? Baina literaturarekin. Gu hor gabiltza, justu interesatzen zaigu literatura eta pentsamendua uztartzen dian puntu hoi, ez? Gaina garaiotan oso modan daude liburu mota bat, igual intentzio honenakin, minon gai batzuk lantzen dituztena, kasik botika liburuak izango balia bezala edo, ez? Soilik helburu pedagogiko edo ezitzailea dakaten liburuak horretarako sortuak izan dianak eta erantzunak ematen dituztenak, ez? Gu justo esango nuke kontrako norabidean edo gabiltzala bidea inaian, eta da, hain zuzen, erantzunak eman baino, galderak sortzeko moduko pizgarriak edo argitaratzen. Eta, aurrak literatura pentsamendua, era bat, modu natural batian ematen da, eta gero kontua da zeiten dugun guk bidean, ez? Bai, askotan entzuna egiten da. Gehiago irakurri behar duzu eta aurrei esan da, eta, zelako laguntza edo desia edo daukagun gue bai horretan, ez? Aurrek asko irakurtzen dute, nik enuke esango bintzat gutxiago irakurtzen dutenik aurrek. Kontua da gero, igual serio pentsatzen hasi beharko dugula ze gertatzen den
hoi galtzen juteko, seguraski irakurketa nola erabiltzen dugun, zertarako erabiltzen dugun, gero, ez, zaretasun hori galtzen juteko, horre ondaiteke gakotako bat, bentsat. Bai. Asko entzuten dago, Urtzar eta Gaztaroa, oroar, pantailei begira dagoela, eta gero eta liburu gutxiago irakurtzen direla, ez nola pentsatzen duzu zentzu horretan irakurketaren etorkizuna, edo egiten den diagnostiko hori, Bueno, gaztiek ez dutela irakurtzen esaten denean, alde batetik ez zait gehiegi gustatzen, beti badelako gaztiek, ez, gaizki egiten duten zerbait balitz bezala, eta nik uste dut ez diala justu gaztiak arazuan, uste dut gehiago pentsatu beharko genukela nola eskaini benetan plazerez, edo irakurtzeko guniak nola eskaini, gure bai horreon akompainatzeko, literatura ona eskaintzen badiezu, eta bestei gabe gozatzeko tarteak eskaintzen badiezu, nik uste gehiago irakurriko litzakela. Zelena aipatu duzu botika moduan, egiten diela batzutan ipuinak edo literatura, pixkate bigunduz edo erraztu nahian, bada ere gaur egun ipuin klasikoen irakurketa berri bat bultzatzen, berri bat bultzatzen da, politikoki zuzenagoak izateko ipuin horiek, hain gordinak ez izateko, beldur gehiagirik ez eragiteko aurrengan, Txanogorritxuri adibidez eiztariak ez du zerdan otsoa hil behar, berzio batzuetan, ez dakit, zer uste duzu mugimendu literario eta politiko horri buruz? Ni, enaz hasteko aditua gai honetan, bino, berez, aurrei gehiegi babeste horrek sortzen ditolako ez zait gehiegi gustatzen, eta ez, orokorrian, uste dut babesten diala gehiegi aurrak, arriskuak ekiditeko, burbuja batean biziko balia bezala, eta bizitza ez da, ez, noski hor, kontuan hartu berdia gauza asko, nik klasikoak enituzke aldature ingo, seguraski, ze iritsi badia klasiko izatea eta gaur egun arte iraun badute, seguraski izango da, dian bezala funtzionatzen dutelako, ze hor ez daude kasualitatez, ez? Pertsonaia, ez dakit, arkeotipo batzuk, eta gertatzen dianak ere, zerrategatik daude, hor konektatzen du aurrak, seguraski hor gertatzen denakin, beldur berriik ez dut uste sortuko dionik, izatekotan bere beldur batekin konektatuko du, bino justu, igual hori etorriko zaio ongi ez, momentu hortan, askatzeko, ulertzeko. Bai, ala diote batzutan, beldur mugagai bat euki beharrean nun baiten kokatu ez, eta ipuinetako monstruek ere badauketela funtzio hori ez. Nik uste bai ez, karo, kontu zibili berda, nik ulertzen dut gaur egungo begiradatik ere egokiak ez izatia ez, gerta daitekela, klasiko bat, hain zuzen justu, bezakit, adibidez genero ikuspegitik egokia ez den klasiko bat, erabili dezakezu inkluso oilantzeko ere, ez? Bitartekarian lanare oso garrantzitsua da, baina, nik, zea baino, zentsuratu edo baino gehiago ingo nukena da, elkarrekin hausnartzeko ere erabili, baina klasikoak bere hortan alden neurria mentzat mantenduta. Interpretazio edo irakurketa kontua bada, ez? Orduan. Eta gero da joera bat, nik uste hasieratik esantzuna, ez? Gauzak errazteko, inkluso hizkuntza ere errazten da azken aldian askotan aurreko beto ulertzeko, eta orduan galtzen dia bidean, ez? Simbolo eta metafora, eta justo aurran esku gelditzen den, ez? Esparru hori da askotan desagertzen dena. Orduan ematen zaiet ja dena mastikatua, pentsatua, ina, ulerterraza. Eta orduan ze klasiko gomendatuko zeniguke Haurtzaroan edo Gaztaroan irakurtzeko, Nik adibidez Txanogorritxua aipatu zulako, iruditzen zait justu hitzeiten egean hontaz hausnartzeko adibide politia dela. Ze, ahozko tradiziotik datorren historio bada, Perraultek, lehenengo Grimanaiek, gerorare jende gehiok ere egokitu dune ipuina da, eta asko aldatu da. Nik gomendatuko nuke Txanogorritxu irakurtzia bere aldaera guztietan. Hasieran, otxuak jaten zuen Txanogorritxure, eta hortxe bukatzen zen historioa. Lehenagoko bersio zarrago batzuek, ahozko batzuek, inkluso otxuek salbatzen zuten neskati. Asko aldatzen junda, eta nik uste adibide politia dela, pentsatzen jartzeko ze eragindun, iten den aldaketa bakoitzak. Txanogorritxu eta gaztientzat, momo adibidez nik oso kutxuna dakat. Bai.
Baina, bueno, Kafkan metamorfosia gaztetan, helduen literatura eskainiko nileke. Ona baldin bada. Bueno, aipatu dugu denboraren abiadura, Momo ere hor dago horrekin, ez? Gizon grisak agertzen dira. Momo iruditzen zait, marabila bat. Hala ere gure denbora ere agortzen doa, eta amaitzeko eskatuko nizuke, ipuin baten pasartea aukeratzea, irakurtzea, entzulegoa eta gu hausnartzen usteko. Bueno, aukeratu dut Joseba Sarrion dian akordatzen liburutik. Hola, esaldi labur bat, bukatzeko, eta da poxpoloak behin bakarrik erretzen direla akordatzen naiz. Egunak bezala. Bueno, egia esan, agortzen zaigu denbora, baina azten da beste denbora bat, hausnartzeko irakurri diguzun pasartetzo horrekin Xabi, mila esker, esan bezala. Zuri esker asko baino. Eta baitare itziko dugu kanta batekin, pentsa arasteko kanta bat, aukeratu duzuna, Xabi, azaldu diguzu pixka bat. Bai, bueno, Odei Barroson esango nuke edozein kanta aukeratuko nukela, zetenak daude pentsamenduakin lotuta, baina kasu honetan Bizio, bere lehenoko proiektuko Gure barrenetatik kanta aukeratu dut. Hor ere galdera batzu daude, eta gu bai jarraituko dugu galdera basatiekin. Eskerrik asko. Zer izanen naiz, zer nintzen, galdera existentzialen limboan ibiltzen, eguna nola gaua, handena ez da laua, baina lehen araua da, inorrez dela amiltzen, lurrera joan dako malkoak eskuz biltzen, gauzak ez dira ikusten ez badira sentitzen, maite ez duenak ez du sufritzen, baina sufritu ez duenak ikasten aldu bizitzen, azala entzuten badakigu jada, ez dakiguna da begirada batez mamia aditzen, jakin aizukitzen dugu jakin ez ungitzen gara inor betiko, bizi ez bada inor ez da betiko hiltzen. Konprenitzen, ametsak erditzen, kezkak erdibitzen dira, zer da denboratzo hiltzen, bihar biziko da eta bihar sortuko den atzo ere bizi zen. Utsuneak osatzen gaitu, osotasunak usten gaitu, aitu, zikloan jarraitu, inoiz hasi ez dena ezin da amaitu. Bakoitzak bere xarma, bakoitzak bere karma, jakin mina beti izan da ezagutzeko arma, zorionaren bilatzaile sutsu, atxeman nahi baduzu segi zure erroetan barna. Gure barrenetatik, irten bide denak, helmuga zarrenetatik, bide berrienak, zango errenetatik, pauso zuzenak, esperientzia txarrenetatik, datoz ondori horik onenak. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.